hemen semingo gazte ahotz abez batza ikusi duzue, iaia dantzan be jarri gaitxu ez da. Ba, abez batza hau azten doa eta nora arte jungo dan ba, bate daki, baina gure eskerri beroena eta baita itxaso jaio be. Bueno, eta... Eta horrela jarraitxuz, San Pierre, ba, Xemengo parrokiako organo epe eun urten bete zituela, igez, hori be gogoen eukin nahi jogu. Eta horregatxik, abez batza pentsauan, ba, organo saio bat ere kontzertuen sartzie. Xemengo parrokiako organoa, datu batzuk motarren, Akilino Amezuak azpeitiarrak egin ban 1910. Urtien. Sistema mekanikoa dau eta eskuko bi teklatuz osatuta dago. Bakoitzak 56 notekin eta hankako 30 notako pedalirrarekin. Esan die ordungo, 1910. Urtien, 18.500 pezeta kostau zala eta Jose Mari Arrizabalaga markinarrak gero atza berregokitu iban. Horregaitik, hemen ikusten duzuen pantalla handi hau jarri dugu, ba, organoa, hor ikusten duzue, Xemengo organue, eta organo jolea Martin Alberdi ikusi eta berarekin batera ba, gozatzeko, ez? Mari Txurruka, trompeta jole gaztea izango da lagun, orain entzungo dugun lehenengo obra honetan. Eta esan bebai, obra hau Arkangelo Corellirena da, eta lau zatiz osatzen da. Beraz, eskatu dauzkue, ba, zati horretan txalorik eskoteko, dana amaitxu arte, lehenengo pista honetan. Beraz, ia ba, Martin Alberdi eta Mai Txurruka.